ze peina el sur ekokidia, peina el sur da Andaluziako errealzaleak biltzen ditun peina, eta gehiengo bat dira Andaluziarrak dira, orduan meritu oso ondila dake, ni beti izatez errezena da zeure provintziko ekipoko zaletu izatea, ez? Baina hau asko txiki txikitatik handia, eta bueno, ba, bai, dana juntatzea polita da. Bai. Hemen Andaluzin eta batez ere Sevillan bizi gandu Euskaldun ontzako, ba, bueno, egun berezi da, Euskaldun danontzako, baina tokatu da egoera gati, ba, bueno, Euskal Herri gane ezin duen mugitu, eta bai, egun berezi da.